Últimamente se ha apropiado del debate político, público, presupuestario, otro elemento, el tema del acuerdo fiscal famoso, al que también se ha hecho alusión. De hecho, es una cuestión que aparece recogida en la enmienda a la totalidad de Podemos, cuando habla de simbiosis ideológica, creo que lo ha mencionado, me ha molado, y grandes diferencias entre lo previsto y lo realmente recaudado, en referencia al proyecto de presupuesto foral para 2018. Habla Podemos de apuesta para rebajar la presión fiscal a los grandes capitales, etcétera, etcétera. Es lo que tiene el catastrofismo en el discurso político, al que hacía referencia al principio. Hemos debatido tanto, en tantas ocasiones y tan alto, sobre supuestas contrarreformas fiscales, sobre supuestas fiscalidades neoliberales, sobre fiscalidades que supuestamente benefician a los grandes capitales, etcétera, etcétera, que ya no queda margen para subir el nivel del discurso. Kontua da, joan den maiatzean hasi zinatela, EH Bildukoek gaurkoan jarraipena izan duen katastrofismo ariketa honekin. Estatuko aurrekontuen eta kupoaren akordioa lortu genuenean Madrilen. Orduan hasi zinaten sabaia jotzen, hain muturrera juntzinaten, hain muturrera eraman zenuten akordioaren inguruko kritika, oain dela gutxi, kupoaren legearen bozketan abstenituz bukatu dezuela. Madrilekua argazki itxusia geratu zitzaizuen. Beitiel Arrangoitiari entzun nion antzeko zerbait. Madrileko gobernuak botuak behar dituenean soilik lortzen delako kupoa adostea, horregatik gure abstentzio kritikoa izan da, eta hazen nobedadia, pentsatu nuen, entzun nionian. Euskadirentzat lortu ahal izan ditugun gauza guztiak, baina guztiak, Madrileko gobernuak Eusko Alderdi Jeltzalearen botuak behar izan dituenean lortuak izan dira. Baita, kupoaren likidazioak ere, azkenengo hau eta aurreko guztiak. Baina, iruditzen zaigu, EH Bildurentzat abstentziorako benetako arrazoi nahikoa eta ez ote da izan arrazoi bakarra, seguruenik Eusko Alderdi Jeltzaleak lortutako akordioa izatea, izan da. Eta hori horrela nahiko tristia iruditzen zaigu. Gizarte politiketakoa bai hau klasiko bat dugu, beti-betiko esamoldeak eta ohiko deskalifikazioak. EH Bilduk esan du aurrekontu honek ez du balio Gipuzkoak behar dituen gizarte zerbitzu duinak eskaintzeko, eta Podemosek este presupuesto no tiene carácter social, redondo, no tiene carácter social, etcétera, etcétera. Iazko eztabaida berdin-berdina, departamentuaren pixu erlatiboarena, puntuak eta dezimak gora bera. Aurrekontu proiektuaren ia erdia, esan da, 377 milioi, gizarte politiketara bideratzen den bitartean. Podemosek esaten du beti bezala, izan ere aldundiaren eskumena dira gizarte politikak, eta hori esan da, tanpantxo geratzen da Podemos, eta askotan entzun esan diot Iturria jaunari, eta harrituta geratzen naiz entzuten diodan bakoitzian. Zergaitik ordaintzen dira Gipuzkoan mendekotasun prestazioen barruan, prestaciones económicas de asistencia personal deitzen diren estatu mailan ordaintzen diren oie guztien 185 inguru. Gipuzkoan bakarrik, zergatik? Estatu mailan ez dagoelako eskumen duen beste inolako erakunderik, edo hau nola esplikatzen da? Edo nola esplikatzen da 10 urtetan 2008tik 2010era eskumenak aldatu ez direlarik, 10 puntutan igotzia gizarte politikako departamentuak daraman dirutan? Nola? Gauzak horrela benetan pixu politikoa izango luken eztabaida ez da departamentuaren pixu erlatiboarena, baizik kalitatezko eredu batekin sistemaren iraunkortasuna nola bermatzearen inguruko.